Lehenengo den betrekin. Bai? Eta letrez aparte dauzkagu koloreak ere. Usten zuen, hemen ruleta bat dago. Ezta? Bai? Ruleta hori, eragiten badiogu, tokatuko zaigu kolore bat, ezta? Grisa egin. Koloretakoa. Eta hau da grisa. Orduan, grisera joango naiz. Eta grisean dauzkat papel txorta bat. Eta barriak, batzuk ezango dira taldeka, beste batzuk banaka, abitzenzlan arbeko lasa, bai? Dena, izkuntza eta horrela diretzen ikurua. Hola, zaino prez daudete? Ulertu ez zuen? Bai, ez da? Azteko esnatze jolaz bat. Bai? Esnatzeko jolaz bat. Beraien, esaldi bat izango dut, ez da? Eta izango da. Begiratu, begiratu. Eta beraien izango dut, esnatu, esnatu. Eta hau nola esnatzen gara horrela, ez da? Ez. Eta horrela. Orduan, zu zertzeak atuana? Bale? Ainoa, nipa bete-bete egin da, amatxoren gana joan da, bale? Aber, zer ez aten dio. Txitsi eta papa. Bai, oso kan die. Tripa dozanak betea. Tripa dugu la. Venga, zuen